Eskerrik asko legebiltzarburua, oraingoan bai musuko barik zure baimenarekin. Lehendakari, sailburua, legebiltzarkideok eta hezkuntza komunitateko kideak gaur gurekin legebiltzar honetan zaudetenak, egunon guztioi. Hasi nahi dut esaten Euskal Herriak ez duela hezkuntza sistema propiorik. Euskal Herrian ez dugu hezkuntza sistema propiorik. Gure hezkuntza sistema bi estaturen menpe eta hiru administraziotan zatituta dago. Honetaz kontziente, Euskal Herria Bildun, Euskal Herrirako hezkuntza sistema publiko burujabea eraiki nahi dugu. Eta hori, egunez egun ikastetxez ikastetxe, auzoz auzo, herriz herri eta instituzio ezberdinetatik eraikitzen ari gara. Eta horrela, azken urteetan ondorio bateratu batera heldu ginen. Indarrean dagoen hezkuntza eredu hau, erabat, agortua dago. Ez dugu marko normatibo propiorik. Eta honek, zer nolako hezkuntza eraiki nahi dugun, mugak evidenteak jartzen dizkigu. Euskalduntzean, azken hamarkadan emandako geldialdiak, euskalduntze horretan atzeraldi baten aurrean murgildu gaitzake. Segregazioak bete-betean jo du gure hezkuntza sistema. Gure hezkuntza sistemak segregatu egiten du, eta honek bi abiaduratako hezkuntza sistema izatera eraman gaitu. Burokrazia amaigabea, irakasleen behin-behinekotasuna, langileen lanbaldintza okerrak, pribatizazioak, azken finean, herri gisa ditugun, erronkei erantzuteko ezintasun nabaria du gure hezkuntza sistemak. Eta beraz, egoera errotik aldatzeko, konpromisoa hartu genuen Euskal Herria Bildun ikasturte honen hasieran irailean. Eta honi ekin genion burbelarri. Gure konfort egoera alde batera utzi, geldirik egotea askoz ere erosoagoa izango zelako guretzat, gure konfort egoeratik atera eta proposamen konkretu bat jarri genuen maiganean. Eztabaida piztu eta hezkuntza hitzarmenaren prozesua bultzatu genuen. Ponentzia bat eratu genuen legebiltzar honetan, 100 eragile eta aditu pasatu dira legebiltzar honetatik, iritzi eta balorazio ezberdin asko ezagutu ditugu, eta importanteena agian, lehenengo aldiz, lege baten aurrekaria izan den prozesu parte hartzaile, ireki, zabal eta publiko bat emanda legebiltzar honetan. Guretzat aurrekari bat izan daiteken prozesu bat emanda legebiltzar honetan. Aitortu behar dugu, hezkuntza komunitateari, aitortu nahi diogu, agian ez dugula behar besteko argitasunarekin azaldu lehengo momentutik ponentzia honek nora genera matzan. Egia da, eta akatsak zintzoki aitortu behar ditugu, eta hobetzeko konpromisoa hartu beharko dugu guztiok. Baina ineditoa izan da, ponentzia hau, legebiltzar honetan, ineditoa izan da, eta agian ez da asko esatea parlamentarismoa egiteko beste modu bati erreferentzia egin diezaiokela. Beraz, aukera gisa positiboki baloratzen dugu ponentzia honetan egin dugun prozesu guzti hau. Eta hilabete guzti hauetan, entzuketa ariketa aktibo bat egin dugu. Iturri zaharretik edan dugu, baina ur berria edaten, beti berria denura, betiko iturri zaharretik, Josean Hartzek esaten zuen bezala. Eta horren ondorio izan da, gaur adostuko dugun hezkuntza akordio hau. Tanik azpimarratuko nuke. Euskalduntzean, jauzi bat ematen dugula gaur. Ikasle guztiek derrigorrezko eskolaldia bukatzean, bebi maila izan beharko dute gutxienik. Gaur, euskerazko murgiltze eredutik gertuago gaude. Segregazioari aurre egiteko gainera, neurri zehatzak hartzen ditugu gaur. Eta gainera, 2023-urako konpromiso hartzen dugu segregazioaren kontrako itun bat erdiesteko. Eta gainera, publiko-pribatu dikotomia gainditzeko urrats bat egiten dugu. Non kontzertazio unibertsalarekin bukatuko den, baldintza oso konkretuak zehaztu ditugu, oso konkretu eta tasatuak, diru laguntza publikoak jasotzeko, eta eskola publikoaren aldeko dekantazio irmoa egiten dugun. Eskola publikoa aitortuz, lehenetsiz, indartuz eta gure sistemaren ardatza izan dadin konpromisoa hartuz. Azken finean, esan dezakegu Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza sistemaren eraldaketarako jauzi bat ematen dugula gaurko akordio honekin. Egia da ere, ez dela Euskal Herria Bildun nahiko genukeen akordioaren 100%. Hori horrela da, baina jakin izan dugu eskuzabaltasunez aritzen, jakin izan dugu maksimalismoak alde batera uzten, eta lortu dugu, ahal lortu genezakeen akordiorik egokiena. Eta guretzako hau, trantzizio bada, bide baten hasiera. Trantzizio baten hasiera. Euskal hezkuntza sistema publiko burujabearen bidean urrats bat. Beraz, esan dezakegu, pozik
Gaurkoa, importantea ez ezik, egun historikoa dela. Legebiltzar honetako lau indar politiko nagusien artean erdietsi dugun akordioa historikoa da. Euskal hezkuntzaren eraldaketaren oinarreak zehaztuko dituen akordio hau historikoa da eta suposatu dezake esan dudan bezala gure sisteman jauzi bat ematea. Durante meses hemos trabajado intensamente haciendo una escucha activa, igual y diferente, pero con una mirada distinta. Damos un salto en la euskaldunización y hoy estamos más cerca que ayer de la inmersión lingüística en euskera. Abordamos sin matices la segregación. Planteamos dar un paso para superar la dicotomía público-privada y hacemos una clara decantación a favor de la escuela pública vasca. Reconocemos que la escuela pública vasca la consideramos prioritaria, tomamos medidas para fortalecerla y adquirimos el compromiso para que sea el eje del sistema. En definitiva, creemos que damos un salto para la transformación del sistema educativo de Araba, Vizcaya y Gipuzkoa hacia la descentralización, la autonomía de los centros y siempre poniendo al alumnado como eje. Es verdad que no es al 100% el acuerdo que a Euskal Herria Bildu nos hubiera gustado, pero creemos que es un buen acuerdo. Hemos actuado sin maximalismos, hemos jugado con generosidad y creemos que hacia el sistema educativo público soberano que Euskal Herria Bildu quiere, hoy damos un paso histórico, porque las cuatro principales fuerzas de este Parlamento vamos a suscribir un acuerdo de bases para la transformación de nuestro sistema, un acuerdo de bases que consideramos que es histórico y que nos da muchísimos motivos para estar contentos y contentas. Orain, adostasun soziala lortzea tokatzen da. Akordio honek horretarako balio badu ongi etorria. Eta hau guztia hitzekin, hitzetatik ekintzetara pasatzea dagokigu. Eta bermean hori izango den, bermea guzti horretarako gu izango gara. Akordio hau izenpetuko dugun lau alderdiok izango gara horren bermea, baina baita hezkuntza komunitatea bera ere. Akordio honek bide berri bat marrazten digu eta gainera 43 neurri zehatzez osatutako ekintza plan bat zehazten du. Eta honek, modu ineditoan ere, honek, hezkuntza sailari datozen 12 urtetarako hezkuntza politika markatuko dio. Honek guztiak hartuko duen norabidea bat edo bestea izango da, eta hau guztia gure esku dago. Akordioa gaur erdietsita dago. Hezkuntza legea ez dago erdietsita. Gu guztion ardura eta erantzunkizuna izango da, Euskal Herriaren zatitxo honetan, ahalik eta hezkuntza legerik hoberena erdiestea. Eta Euskal Herria Bildun, konpromiso hartzen dugu, gaur, legearen prozesu hori, ahalik eta parte hartzaileena izan dadin, hezkuntza komunitate guztiak parte hartu dezan, eta adostasun sozial bat balego, adostasun sozial horren emaitza gure egin, eta legearen prozesu hortan txertatzea. Hori da, hezkuntza komunitateari luzatzen diogun gure konpromisoa. Akordio honek zalantza barik bide berri bat irekitzen du. Aukera leio bat irekitzen digu. Ilusio berri bat ematen digu lanerako. Eman diezaiogun aukera bat ilusioari eta akordioari. Ta nola ez, Pirritxe eta Porrotxek bukatuko luketen bezala, hezkuntza komunitatea, legebiltzar honetako kideok, sentitu, pentsatu eta ekin, denok elkarrekin. Eskerrik asko. Señor Gil, dice mi coordinador general, Arnaldo Tegui, que unas veces se gana y otras aprende. Así que aprenda. Hezkuntza hitzarmena lortzeko ponentzia, adostu genuen legebiltzar bilkura hontan esan nuen, zeinen ederra izango den. Eta aitortu behar dut, zintzoki, ez dela izan uste bezain nuen ederra, eta aitortu behar dut ere, lan neketsua egin dugula, gureak eta bi izerditu ditugula, eta irakatsi bazidaten ere politikoa pertsonala dela, konturatu naiz prozesu guztionetan, egiten dugun politika horrek ere eragin pertsonala ere baduela. Baina urrotzetan, urrepel, eta horregatik replika hau aprobetsatu nahi dut eskerrak emateko. Lehenik eta behin, eskerrak emateko hezkuntza komunitate guztiari. Urteetan erindako haziak eta emandako hitza delako gure hezkuntza sistemaren etorkizuneko bizitza. Eta lanean jarraituko dugu zuekin batera, eta espero dezagun zuen lan guzti horrek, herrigintza lan guzti horrek, fruituak ematea etorkizuneko lege hortan ere. Eskerrak eman dizkiot PSE-ri ere, azken minutuan, azken unean bada ere, akordioa lortzeko eta adostasuna lortzeko esfortzua egiteagatik. Eskerrak eman dizkiot ere, Elkarrekin Podemos iuri, Izari, Inigori, Mireni, akordioan sinisteagatik,
elkarrekin bidea egiteko autua hartzeagatik eta elkar ulertzeko borondatea jartzeagatik. Euskal Eskola Publikoaren alde elkarlanerako elkar ulertu behar dugu eta gure eskua ere luzatua duzue Euskal Eskola Publikoaren aldeko jardun hori elkarrekin egiteko. EAJ-ari, Alaitz, Gorka eta bereziki Leizuriri, 18ko gau luze hartan bidali nizun WhatsAppa ekarriko dut gogora, eta esango dizut eskerrik asko prozesu luze guzti hau eroso, erreza eta polita egiteagatik. Eta eskertu nahi diot ere, sailburuari izan duen prestutasun guztia, baita zure lantaldeari ere, espero dut eta sinetitanagoala egingo duzuela, legearen prozesu guzti hau, ponentziaren prozesu guzti hau besteko parte hartzaile eta zintzoa izatea. Eta eskertu nahi diot nola ez ere Euskal Herria Bilduri. Erabateko konfiantza emateagatik, Maialen eta Peiori, babestu izanagatik, eta gure bilkide guztiei. Azken finean Euskal Herrirako hezkuntza sistema publiko burujabea egunez egun eraikitzeagatik, ikastetxez ikastetxe eta auzoz auzo. Eta bukatzeko legebiltzarburua zure baimenarekin, aipatu nahi dut sigletatik haratago, gobernua oposizioa, formula zaharretatik haratago egiteko beste modu bat posible dela argi gelditu dela prozesu guzti honetan. Ezker independentismoa eta Euskal Herria Bildu prest gaude eta horregatik orain tokatzen da akordio soziala. Orain tokatzen da Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako hezkuntza legea. Orain tokatzen da Nafarroan hezkuntza akordioa eta orain tokatzen da Ipar Euskal Herrian euskararen aldeko eta euskararen irakaskuntzaren aldeko indarrak metatzea. Jose Mari Auzmendi jostuna zen. Jose Mari Auzmendi ezberdinen arteko arigilea zen eta Jose Mari Auzmendi gaur oso pozik egongo litzateke lortu dugun akordio honekin. Haren aria ez da eten. Egonda dila lasai dagoen tokian, haren aria ez delako eten. Eta beraz, eta horregatik, Jose Mariri omenez bukatu nahi dut esaten, Euskal Herriak behar duenaren alde, denok gauden tokitik egin behar dugula bultza. Bultza Euskal Hezkuntza. Eskerrik asko.